Kaixo! Gaur beroketak eginda etorri naiz. Bateria ezagutuko dut. Zer, gustatu zaizu? Izugarri! Bai. Eta, ikasi nahi duzu bateria jotzen? Bai, baina hainbeste musika tresna dira? Bueno, erakutsiko dizkizut. Ze ondo? Hori bonboa edo dunbala da. Bai, hori da. Lurrean jartzen dugu eta bateriako soinurik handiena potenteena da. Eta nola jotzen da? Pedal bat daukagu, bonboan jarrita behan, eta egiten duguna da hankarekin suabeago edo fuerteago eman, eta horrela jotzen dugu. Hau kaxa da. Bai, hau kasa da. Eta kasak bi soinu dauzka. Erabiliena, hau da. Eta hau... Honi deitzen diogu txarlesa, txastona edo jaijata. Izen desberdinak dauzka. Bai? Eta plato bat goian dauka eta bestea behan. Eta honek ere pedal bat dauka lurrean eta egiten duguna da pedalari sakatu eta paketarekin ere jotzen dugu. Eta bi hauek? Hauek platerrak dira. Honi krasa deitzen diogu eta honi raida. Honekin egiten duguna da erritmoa eraman. Eta timbalak? Bai, hauek timbalak dira. Eta jarrita dauzkagu baterian txikitik handira. Eta ere soinu altutik basuenera. Beitu. Nire lehengusu batek esan dit, bateria urrutiko musika tresna askoren bilketa dela. Danborra Afrikakoa, txindak Turkiakoak, timbala txinakoa, bonboa Europakoa... Bai, nasketa handia da. Bueno, eta zure lehengusuak ala badio, horrela izango da. Beste gauza bat ere esan dit, bai, 1910ean dunbalaren pedala sortzeak eman zuela aukera dena bakar batean jotzeko. Hori da, lehen pertsona desberdinek jotzen zuten, martxin bandetan, kaleko musika bandetan, batek jotzen zuen bonboa, beste batek kasa eta beste batek txindata, eta azkenean dana batu ziren eta bateria sortu zen. Oso instrumentu modernoa da. Bai, oso modernoa da, bai. Eta badaude ariketak, oinak eta eskuak dena batera jotzen ikasteko? Bai, erritmoak ikasteko ariketa pila badaude. Erantzen nago! Hankak eta eskuak lantzeko prest! Bueno, hemen dana listo, dana konponduta. Zer, erritmoa ikasteko prest? Gu, beti prest! Bai. Zuek ere, saiatu! Hankak eta eskuak erabiliko ditugu, bai? Beitu. Hauek denak bateria jotzeko erabiltzen dira, ezta? Bai, hauek nik gehien erabiltzen ditudanak dira, bai. Eta adibidez, hauek, maza hauek, baketa hauek, aurrean olako bolatxo bat daukate, eta soinua egiten dutena da, soinu desberdina egin, eta bigunagoa. Adibidez. Edo. Gero, hemen, beste baketa desberdinak, hauek eskobilak dira, bai? Eta eskobilekin
Jo dezakegu adibidez, swing erritmoa, jazzean erabiltzen duguna. Soinu desberdina dauka, eta azkenik, hauek dauzkagu arruntenak gehien erabiltzen ditugunak estilo asko jotzeko, eta adibidez, orain joko dut brasildar erritmo bat, bai? Erabakita, bateria ikasiko dut.